Nola garbitu behar ditugu eskuak? Bideo honetan, xaboina erabili ordez tindu beltza erabiliko dugu. Beraz, zabalduko dugu bi eskuetan, erien artean ere bai, eta beste aldean ere eman behar dugu. Erien edo behatzen artean ongi garbituta, ikusiko dugu erien puntak ere garbitu behar ditugula. Ondotik, eri pototxa, esku batean eta bestean. Eta antzigabe, eri guztien puntiak ere garbitu behar direla. Azkenik, esku muturrak, ongi igurtzi, eta bukatu dugu eskua garbitzen. Bikain!